zergatik orain ertzeko satiak? Zer da ertzeko satiak? Zerk motibatu du? Orain berriz ere, ba nahiko isilean urte askotan egon ondoren edo behintzat plaza publiko horretatik apartatu xamarre ibili ondoren, zergatik orain berriz ere plazara, ez da? Eta besterik gabe, berari utziko diote hitza. Bueno, kaixo egun hon. Uztet pixkako uste egin behar zeira da, buruan neukan, kasetari talde bat, eta esplikatzea da gure nagoen liburaren dinolakoak kasetariei, eta ikusten dut hemen jende asko dagoela, eta behar bada bi gauza desberdin jo egin behar gogen ituzkela, ez, jendea torriezkoa mezi dula, ba, gehiago esplikatzea edo, gehiago hitz egitea. Orduan, nik gutxi gara gara idea batzuk benitu enpresatuta, eta guztua berdin badaude, nahi dugunok segit ezakegu hitz egiten, no, batetzen, no, nolako egiten ez. Bueno, egia esan da, Neronek ere ez dakit oso ondo nolako katu liburuetako testuak, testu bilduma bat, da, liburu bat. Baina testu hauek definitzerakoan, nik neuk zaitasun aditutia laguntzen dira zuen bildutakoak ez dira zehazki gogoetak, ez da bideia liburu bat ere, ez da kronika bat, ez da ensaio bat. Eta, bueno, definizio zaileko testuen bilduma bat dela, eta, saiatuko naiz pixkat, esplikatzen nondik nola, ez da. Lehenengo zaugarria da, aurretik liburu baten biltzea pentsatu gabeko puskaz osatutako bilduma bat dela. Azken sei urtetan idatzitako zatiak dira, eta denak dira munduko hego hemisferiora edo nagusiki hego Ameriketara egindako lan bidaietan lankideentzat bildutako gertakari zatiak, gogo eta puskak, pixkat hor dira. Gehienak sei urte badituzte, testu erdi baino gehiago, baina sei urte hauetan hamabost bat pertsonak goiak urte dituzte. Hamabost hogei pertsonak egin ez. Nire hurbileko lagunentzat egindako testuak ziren. Eta beste batzu berriz, kuadernoan behatzea zoazen zikoazen inokiak horri gabe, ez ditu lagu bukatu ere, eta zati bat larrun agertarian, argira larrun agertarian atera zen, hori dela urte bat, urte terdi. Nundi datoz, azken hamar bat urtetan tokatu zait, ekintzen zurrunbilo bat ibili naiz, egia esan, adarrazko dituen ekintzen horako aktivismo instituzional bitxi baten, eta horietako adar bat Ego Ameriketara edo munduko hegoaldeko herrietara luzatu da edo hala egiten genuen gure lanaren parte bat. Eta egonaldi horietan, nagusiki Brasilen, ikusten liburuak Brasilen eta beziki Brasilgo lurrik gabekoen mugimenduan kokatzen dela. Ondala sei urte egin nuen, lau hilabeteko lan bidaia, eszedentzia bidaia olako luze bat. Eta han hasi nintzen lankidentzat idazterako esperientzia. Zergatik, batetik bidaia pertsonala zen, baina bidaia kolektibo moduan ere sentitzen nuen, amets kolektibo bat bagenukan, ez? Eta zain pixko bat gure autoerak eta esperientzia konpartitzea Brasilgo lurrik gabekoen autoerak eta esperientziekin, eta hor, elkarrekiko ikasketa flujo bat egitea, eta proiektu batzuk egitea, eta orduan, amets kolektibo bat zen, torduan sentitzen nuen joet, gaur zerbait ikasi dira. Hau zerbait berezia gertatu zaidan, ez? Eta konpartitu dezan ikasten dudan hau, ikasi dudan hau, lankideekin ez jakin dezaten, zara egiten egin nahi zen, eta jakin dezaten maitele, hartu horritu nera bakitarako, nun sartzen ari garen, eta bat, pixkat hola idatzitako testu bat idatzen. Nolabait izango genuke, gertakari puskak eta minigogoetan direla, ez? Hemen biltzen direnak. Gehienetan, aeroportuetan, hegazkinetan, itxaronaldietan, eta horako lekuetan idatzitakoak. Puskak dira, horretik, ertzeko zatian du izena, ez da,
testu puska dielako, batzuk bi parrafo dituzte, besteak parrafo bakarrekoak dira, gehienez ere orrialde bat, osea, oso zentzuetan laburra, testu laburra dira. Eta konparatuko nituzke ondartzan biltzen diren egur puska, harri eta txirla horien zera ez da, zuetako batzik badu izan da bintetu kultura ondartza baten joan eta negua bat bereziki ondartzan biltzen dira ba, denetik biltzen da ez da, txasua gorro bintutako egurra eta txirla eta polako zerbait dira testu ikusketa hauek ez dute ondartzan gertatutako abiltzen, ez dute kontatzen benetan gertatutako guztia, zentzurtan nahiko objektu aleatori bat dira, ez euskaraz aliritzi zait mundotan erabiltzen den aliritzi da, baina gure inguru da esaten da, ez aleritzi, aleritzi ez nahi du modu aleatorioan irizpide jakinik gabe bildutako gauzak ez da. Ertzekoa dira bestetik, ze zentzutan irizpidelako baitere, bueno, azkena aldia euskal gizartearen zate, arrekagai izan diren edo diren gaietatik nahiko ertzekoak dira. Brasilgo pobreziatik sortutako pobrezia antolatuaren munduan gertatzen dena, bueno, nahiko periferikoa dela gaur egun gure kezketan. Eta bestetik, baita ere, esan behar dut, nahiz da, pixka bitxia dirudin, oza, nigan ere, ertzeko gogoetak ez edan dira da. Hau da, norbaitu pensalezak hemen agertzen direnak direla nire azkena marrute hauetako lan edo kezka edo gogoeta nagusiak. Eta zehazki ez da hola, horren ikutuak agertzen dira, baina igual logikoa hori izango lezatik egin marrute honen inguruan nik egitea bilduma bat, bazen kooperatiba gintzen inguruko puskekin. Ez dut egin, euskal gintza, euskal kultur gintza inguruan ere egitea da gauzak egiten, produktuak egiten, edo baita ere, unibertsitatean inguruan dugitu guen nahi bat atazka, nahi bat lehia, unibertsitate ere du bat eta bat. Eta guzti horietaz ere behar bat puskak idazteko arrazio gehiago nuen, baina ez da nigan lehentasuna izan idaztea, hamar urte hortan. Eta idatzita galditu zaidan bakarra izan da, Brasilien eta Latinoamerikan egindako gauza batzuk izan. Eta zergatik arrazoi da, seguru asko arrazoi praktikoen gatik. Ba, alde moan leudalako, edazkinetan, eta bereziki lehenengo bidaia lau bideatik goa izan zen, eta horrelako arrazoi gatik, ohitura hartu nuen, egazkina hartzen nuenean, puskak idazteko lagunentzak, lankidentzak. Hori da pixkat ere arrazoian. Gogo eta badago liburu honetan, uste liburu osoan zehar dagoela gogo eta, baina gogo eta zipristin du da. Zipristinetik ez da pasatzen. Zentzurtan, hau nahiko nuke pixkat argitu, entzun dugu gertatu zaizkian gauza batzu batik, ez? Nolabait, uste dut esan behar dela azken hamar urteotako nire kezkako pentsamen duen enbor nagusiak ez direla hemen agertzen. Enborra gaitzat, ez? Tarteka bai gogo eta txikiek kutsatzen dituzte, ez da hemen agertzen diren puskak. Bereziki hau, esan nahi duen baitere, baina lehenko astean bertan, argiako elkarrezketa ikusita eta argiako elkarrezketa niko elkarrezketa filosofikoa denez, bai idatzi didatelako lagun batzuk izan ez joa, desiat zen dago, hamar urteotako zure gogoetak irakurtzeko, eta erantzun behar izan diete behiz, bueno, ez hamar urteako nire gogoetak ez daude hemen, esan dut, gogoeten mami zentrala ez dago hemen. Zentzu hortan baita ere esan beharko nuke, egia da hamar urte horretan, nahiko kargatua sentitzen ari zela, gogoetez eta bereziki ideia organikoz. Eta badut barruan dei bat, igual hemendik aurrera ja, aztekit saioa, zerbait hori ateratzen azteko liburu formetan, baina hori hemendik aurrera egin beharko dut, ez da? Liburu honetan ageri dena beste zerbait, eta liburu honetan ageri dena, nagusiki, Brasil da,
nagusiki pobrezia organizatuaren inguruan izandako esperientziak dira, ezta? Eta baita ere horri lotuta ezin bestean agertzen dira gogoeta Euskal Herriaz eta hemen egiten ari garena, baina dira bost parrafo bat, bi parrafo, nolabait hitz bat atea zain, atzua zein hitzen pentsan ez zer esan beharretu dut, eta dakit hitzeko okia da, kasuala da hitza. Uste dut, testu kasuala direla, badutela zerbait kasualetik, hau da, kasuala da egoera batean idatzia, eta egoera bat dagokion testu bat ez. Nolabait testu kasual luma bada, eta gogoeta zipristen du, zipristin duan ditu tartea, ez da, hori da pixka nik uste puntu egokia esplikatzerakoan. Eta gozatzen dut, igual azken aldian nire buruarekin ere autoexigente samarra bihurtu nahi zelako gogoeta maila, eta hemen dagoena ez delako gogoeta rigurosoa zentzu hortan, ez? Zipristinak dira, beraz, definitu litekera gertakari txikiak, esperientzia puska, eta minigo gogoeta, ez? Minigo gogoeta zipristinua. Gero pixkat, Xabier Letonak egin dian aldera, ez da, zergatik argitatu bilduma orain, eta nik uste horretan, bueno, argiak bat duela parte importante bat. Nire hitziza egunti pasatzea, egon dela sei urte horiatzi nuenean argitaratzea. De hecho, honen erdia edo lagune eman nienean noin dela sei urte, lehenengo lagunean esan ziren argitatu egin behar duke. Eta nik gara jartu nahi dela sei urte garbinokan esetz bizitzen ari nintzen, bizitzen nahi nintzen, eta hau lagunen zantzala. Baina hain dela pare bat urte, beste zati batzuk izautu zituen gatasi izaten dira. Eta esan ziren, jo, larrun monografiko bat egin honekin, eta bueno, olaxe hasieran zalantzen izan dituen, eta animatu egin nintzen, eta jaso nuen feedbacka, ba, bueno, uste baino, bueno, hobea izan zen, ez? Kontuatu nintzen, ba, batzuk gustura egin zituela, eta egin zitzaiela, eta oi hartzun batzuk jaso nituen, ez? Eta, ba, esan, geroztik izan nuen, jo, ba, behitu hor, baitu beste berreun bat horri alde egiteko baina hor kuadernotan eta zergatik egin gordean, ez? Bueno, behar bada, uste, balio dezaketela hamar urte hautan gure mikrokosmos, eskoriatzako mikrokosmos txikitik, bueno, Brasile eta herri indigenetan eta egin dugun lana edo egin nahi izan dugun lana mintzat ulertzeko. Eta bide batez hor zipristin duzaizkidan gogoetak ere, ba, behar bada, egon lehi jende bat, ba, estimatu ditzakena, orduan, bueno, ba, pixat hortik, isilik egoteko eta izkutuan egoteko gogori, ba, pixkat, baretu egin zait, eta hori, ba, kalera ez da. Egia esan da, badaukat, zea bat, bertigo puntu bat, pasatzea baita ere zentzurarik ezera, ze, ez ditut autatu tiztuak, zeuden bezala jarri ditut ordenan eta hor dikoaz, ez? Testu bat zut daude oso intimoa, edo, bueno, gogo eta personal xamarra, eta, bueno, behar bada, dana dugu, ez? Bueno, pixkat igual kokatzeko, ez da, ze lan motakan kokatzen da, hemen bildutakoa. Bueno, azken horretetan, gauza asko gertatu dira, ez da, gure ingurune hartan, ba, bai, kooperatiba gintzara begira, euskal gintzara begira, eta hona egin dira, gauza batzuk. Baina garbi genuen, gure lanaren amar bat, ego emisketu da duzatu nahi genuen. Zergatik, bueno, ba, bihotz ideologikotik sortzen den gauza bat zen guretzat, ez da, gaur egun, ezin da Euskal Herria pentsatu mundua pentsatu gabe eta munduare ezin da pentsatu ego hemisferioa ikutu gabe. Orduan, bueno, gure lanaren adarretakoa horra zabaldu da, eta horra zabaltzerakoan egin genuen hasierako gogo eta izan zen egin nahi genuela lankidetza ego hemisferioko nola ikune pobretuekin,
lankidetza, baina ez gintuela asetzen lankidetza edu ohikoak. Hau da, etzala kontua guk zenbat diru daukagune beraiei emateko, beraien proiektua finantzitzeko, ez. Baizik eta, galdetu nahi ginen, guk ze esperientzia ditugu, zer dakigun, zer dakigun eta zer ez dakigun, zer keskatzen gaituen. Eta ze konpatitu ezakegun zentzurtan, beraiek egiten ari direnekin, ez. Hau da, herri baten galdetu behar duela, zer duen konpartitzen. Ez, esperientzia maetan. Bueno, orduan, abia puntu horretatik, nolai bi alar sortu dira hamar urteotan. Lehenengo alarra izan da, autoera eta esperientzia konpartitzen. Ez, bereziki, Arrasateko kooperatiba gintzen inguruan, Arrasateko kultura badago autoerak eta autogestio esperientzia bat. Eta konpartitu nahi guenuen hori munduko pobreziatik, munduko hegoaldeko hemisferioko pobreziatik sortzen zen autoerak eta esperientziekin, ez? Jarri bi aldetan, ez? Beti ere, pentsatuz guk erasko dut paula ikasteko, eta ikasketa moduen ulertuta, ez ikasketa konpartitu baten. Eta bon, hori izan da egin lanen, lanen eta lan bat. Bueno, begon gara, ez net, lan hori zabaldu da Afrikara, eta Latinoamerikara bereziki, ba, Brasil, Ecuador, Cuba, Colombia, eta gero, ba, Mozambique, Afrika, Mozambique, Guinea, eta ez. Orduan, hala ere, behar bada, ni gehien harrapatu nagoena Brasil izan. Ez, Brasil dago, Movimento dos Trabajadores Internos, da izeneko mugimendu bat, lurrik gabekoen mugimendu da izen dugu. Eta behar bada, autore batzuk esaten dute munduko mugimendu sozialik importanteena dela, nik zut esan importanteena dara, importanteenetako bat ezan. Munduko mugimendu sozial itzel bat, ia milioi bat pertsona mobilizatzen dituen mugimendu bat. Eta nola egitea azkenean, Brasilgo pobreak lurri gabe gizartearen periferian geldituak jaso, organizatu, lurrak okupatu. Ez probabil, denego okupa mugimenduaren kontzeptu horrekin, lurrak alperrik daude latifundisten lurrak okupatu. Eta nolabait, bueno, ba, produzio eta bizitza berri baten, antolakuntza berri baten txertatzen saiatzen dena. Mugimendu ikaragarria da, desgordatzen gaitu, zentu hortan hasta gitarra esateko mugimendua, euskal dozien mugimendu baino handiagoa, zabalagoa eta beratzagoa dena esango nuke. Eta hau da, gutxean mugimendu horrekiko harremana izan da, adar honen nik uste azpia da aberatzenetako bat. Zentzu horretan gure aportazioa da, bereiek eskatzen digutena da, kooperatiba gintza efiziente bat eraikitzeko gakoak ematean. Ikusten dutelako guba ditugula gako batzuk beraiek enbeste garatu ez dituztena. Eta beste dikuk egiten duguna da ikasi, ba beste inbadot da ez. Kotxean etorrela burtzei gauza bat eta lenguan idatzi zuen berriak gazetari baten ni ados nagoen gauza bat. Eta da, behar bada Ego Amerikara gehiagik begira daudela, eta Ego Amerikatik politikoki ezer gutxi etorriko zaitula ez. Eta ni ados nago, Ego Amerikatik politikoki ezer gutxi etorriko zaitula, behar bada etorri dakiukena da polistikoki. Polistika izango nintzateke politikaren oinarrizko, oza, jatorrizkoa ez, politika polisa pentsatzea. Politika polisa pentsatzea. Polisa pentsatzea da, gizartea pentsatzea ez. Politiko keia politika bihurtu dugu gauza bat. Ez euskal politika edo politika handi hori, baina politikaren jatorrizko kontzeptua da polisa pentsatzea ez. Eta ez urra dirudi, baina Brasilen lurrekabekoak antolatu, eta lurreko asentamentuetan nekazalitza berri bat asmatu nahiak ari direnak polisa pensatzen ari dira ezan. Eta, bueno, zentzu hortan uste badugu nabaita zer ikasia eta zer
zer eman da, ez? Hori da, pixkat gure kooperazio horren agarretako bat. Eta bestea da, pixkat herri indigenekin edo munduko jatorrizko hizkuntza dituzten herriekin edo jatorrizko herriekin, herri originarioekin, hizkuntza originarioekin, hasi dugun lana, hori beranduxiago, duela lau bat urte. Konturatu ginelako, kooperazio moduak azkenean, aplikatu zitekela baitere hizkuntz euskara berreskuratzeko egin dugun alegin eta esperientzia partzial hau ere batxor bat zela konpartitzeko momentutan herri indigenak egiten ari diren bidearen. Hor zabaltzen da beste adar bat, eta nola bai, bueno, liburu honetan ba, bi lan horietan egindako esperientziak agertzen dira. Eta, bueno, hola, lehenengo sarrera ez daukat, hola, askoz, gehiago esanego. Liburu baduka beste atal artistiko txiki bat, eta dira marrazkiak, Gera Sánchez izeneko gure lankideak egin ditu marrazkiak, eta uste asko ilustratzen dutela, ba, uste da, lehor xamarrako ditu lizken testu utzak, nola argazkirik eta ez duten, ez dugu argazki gabeko lanak eta bideiak izan dira, orduan, ba, bueno, ba, epsiak irudimenetik eta nire deskribapenetik ateratako marrazkiak dira, dut dut asko jazten dutela liburuan. Eta, bueno, ba, ja... Bueno, argiaren partetik, eskorrona adierazi nahi nioke Jon Sarasuari. Izan duen ausardiagatik plaza publikora berriz jauzi hori egiteagatik. Eta, bueno, ausardia baita ere, besteak beste, bere intimidadea ere liburu honetan sarri ageri samarrean agertzen duelako, eta nik oso aspaldi irakurri nituen testu horiek eta modu berdintsuan. Eta hori ere, ba, naturaltasun eta freskotasun hori nabari da liburuan eta eskertzekoa da. Eta eskerrak luzatu nahi nizkioke baita ere Kutxari. Kutxak liburua babestu egin du eta argiaren aldetik ba, gure eskerrona luzatu nahi dio. Aukera, liburuak berak ere aukera asko ematen ditu, ba, bueno, ikusten da, ez ikusten dezue, bada, baditu orrialde batzuk, ba, 200 eta 160 orrialde inguru, baina liburuak permititzen du hartu eta ia edozein tokitatik hartu eta martxa, eta tapa, eta badu zentzua horrek. Abiatu da, tapa, eta zentzua dauka. Ez da, modu linealean irakurri beharrik, eta, bueno, nik uste dute, animatzen denak, zapore hona eta jodio liburuari. Zenbateainoko ulertu edo jakin behar dugu hango egoera, ezagutu behar dugu hango egoera, edo bueno, hemendik ezagutzen dugunarekin ja ulertu dezakegu. Eta gure banatu dezakegu. Nik uste, zare danik autore bezala esatea, baina irakurri dutenek esan diate ondo sartzen dara. Osa, ez da, errez irakurtzen dut gauza bada. Izan ere, gogetazik pristinak daude, baina nagusiki kontakizun dago. Oda, nik kontatzen dut antzer gertatzen dut. Dan, osea, badago nilura bat, ene. Osea, nik Brasilekin maitemin harreman bat, ez? Eta bezik ilurri labeko mugimendu horrekin, osea, nilura agertzen da. Oda, nik kontatu egiten dut gertatutako gauza bortan. Zentzuetan gero kontakizunaren gainean egin dut gogo eta bat, jo, ez Euskal Herri hona dut izan edo hemen atzen daune importanti dut zezait. Egia lanik hori izateakoan buruan lankidean dituen, lankiden zatiatzen nuen. Baina gero ikusi dudan ez, bestela ere, ez Garruneko ekin gertatu zena, nik Garrunekoak idatzen dituenean lankidean dituen buruan. Baina gero beste donok esan zidan, ondo sartzen zidala eta ondo agarrapatzen zarratun. Ba hori da, pixkate, liburuan dagoen zera ere, ez da. Ez pixkate esan dut gogo eta hori, ba, niri ja barruak eskatzen dira, dago hemen irantzeteko parrafa batekin kapitulo bat egitea. Eta beretan esatean nik zer pentsatzen dudan, ez da, karo, parrafoa bat ez zaito oso motz. Eta hori dut, pixkate, erreparoa maten dit,
ez dakit gogo eta bezala orkestea gabe ez, zentzu hartan. Unu zut, bidazterakoan badu dala joera bat sintesirako, oza oso laburri gaztekoan naiz. Trinko egin nik uste ez da. Eta orduan ba, bueno, uste aburantzen da. Nik irakurri moduan esan dezaket baietz oso agarixe ulertzen dela besteak beste gogo eta hori bai, baina baditu edako baita ere egionek azetaritza ikasi zuen idatzirako sintesi almen handia dauka eta aldi berean ba, gauza asko izan daitezke kronika txikiak, erreportaje txiki-txiki bat ere izan daiteke ia momentu askotan eta bueno, hori guztia ba, estilo nahasketa batean ageri da liburuan zehar eta alde horretatik gogoetak ez dira gogoetak adierazten duen bezala askotan atzera botatzeko moduko zerbait irakurlea edo aldrebes eta ariketa egiten duena ikusiko du nola seguru nik lehen lerrotik harrapatua geratzen den sare horretan. Ondartzen, berak esaten duen hon da. Hala ere egia da, nire azpimartuko nuke testuen izaera kasua da nola betezan da. Zekau, nik hasieratik banenko aburuan edo aimaruko gola joak ez Euskal Herrian osoan arpitatuko den, nire buru batekin behar dut, joa ingo nuke asko oso. Eta segura esko batean politzeiak gauza densoago bat, eta igual beste momentu batzuk kontatuko lituzke eta ez hemen kontatzen direna. Baina ez da hori, ez da nik liburuak pensatuta jatzitakoa, baizik eta momentu hartan artea zitzaidan da ez. Zentzu hortan, bitxia da, nik irakusten dut askotan esan dut, jo, ez gero, zein interes, super gauza interesgarri bat egin nuen, eta ez nuen kontatu zehatik, no, azte hau tarzen duen nuen bolari. Eta adibidez, larronen atea zena asko kaipatu diate, hor aipatzen dute, ikusten dituen lako fraile moduko batzuk, hanka utzik inizizianak Sao Paulo, eta haiekin pasan duen, egun bat arratzalde bat, nintzat izpientzik gara gara izan zen. Baina, zarkatik idatzen nuen, egun hortan, Bolibera ninduan Sao Paulotik, eta ekazkina gatu nolako. Orduan, egun bat gehiago neukan, eta egun bat gehiago ikitzaren ondorioz ez neukalako egun hortan ganik, bezperan gertatuak hori idatzen nuen. Ekazkina galdu ez panuen. Hemen hamar folio gutxi joan zian. Osea, kasuala da, ulertzen. Eta igual horren gunean, gertatu zara, eta hain interesgarri bat, baina atopenen binean da ez daude idatzita. Hori da, ez... Bueno, hori da, etxera ez. Egi esan da nire pospozina, osea, edizioa... Hori da, hori ikusi edo izen, da... Oso... Dizein horretik eta... Kristal nama egin duten, argi lako eta... Nire eskartuta. Gizena oso gertu sentitzen dut argia proiektu bezala, arkitu dut naiz, eta... Eta, bueno, ez da argia, kinatatzea, plus bat dut.